Konfinamendu garaian, ba, modan zeon Omegle izeneko aplikazio bat, bueno, internet bidez zan, eta zan, bueno, ba, bideo deiak egitea pertsonekin, da aldatzen joan zinetezke, eta mundu guztian, osea, mundu guztian zegoen pertsonekin, ez? Orduan, ba, igual Edozein lekutako pertsona bat bai, izan bai, daiteke. Bai. Osea, pues, mundu guztia etxean zegoen, ez? Pues, eta orduan, juten zinen pasatzen da, igual, ba, jende, pues, mutil guapo bat, zure adineko jendeak, que guai, ja, ja, igual famoson bat ere, noizbehinka, baina de repente, ari ginen sin más hor, eta gizon bat pajilla bat egiten. Nerabeen garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Hormazabal eta Telmo Lazkano. Troiako zaldia sartu ote digute? Ongi etorri nerabeen garrasira. Telmo, gaur hitz egingo dugu pixka bat ja espreski zer dien sare sozialak eta zer dan produktu hau. Hori da, bai, bueno, hausnarketa batekin hastea komeni, ez? Pentsatu dezagun, ez? Inork ez duela zentimo bat ordaindu produktu hauek erabiltzeagatik, ez? Guztioi eskaintzen zaigula dohainik, une oro gainera, eta hori zergatik ote dan. Edo zergatik, edo nola liteke, ez? Ba, zerbait dohainik eskainita, ba, enpresa guzti, hau, bai, enpresa guzti hauek, ba, munduko aberatsenen artean egotea, ez da? Guzti horrek garamatza ezinbestean pentsatzera, nolabait ordaintzen ari garela, eta agian hausnartu beharko genukela, ba, produktua ordaintzen ez dugun unetik, gu bihurtzen garela produktu. Eta produktu izatea, ba, garesti ari garela ordaintzen. Eta ez dirutan. Bai, dohainik hori esango genuken txanponaren beste aldean prezio oso altua du. Hori da, albo ondorio latzak ekartzen ari da produktu honek, batez ere, ba, gure adingabeen artean, eta gainetik jorratuko ditugu atal honetan, baino Maitane lehenengotariko bat zein izango litzateke? Bai, ba, lehenengoa beraiei askotan entzutean ere, eta gaur entzungo diogun bezala, konparaketak eta autoestiman benetan ikaragarrizko mina egiten die. Denbora guztin esposizio handi bat dago, eta justo beraiek gehien behar duten momentuan besteakin erlazionatzea, gaur egun hor ikusten dituzten idealak oso mingarriak izan daitezke. Horrekin batera, jakin behar dugu, pornografiarekin lehenengo kontaktua 8 urtetara jaitsi dela. 8 urtetara. Eta kontuz, ez da bilaketa intentzional bat izan. Industria pornografikoak aurkitu ditu erabiltzaile hauek, eta nola dakigu hori? Ba, pop-up eta banner erotikoen bitartez eman direlako lehenengo kontaktuak. Bai, eta hori gutxi balitz, Telmo, ziberjazarpena ere, ez? Hemen ageri da, geroz eta gehiago igotzen ari dan zerbait da, eta, pentsatu, ba, nerabe edo gazteen artean suizidioko lehenengo kausa handienetako bat ziberjazarpena dela. Bai, eta zergatik? Ba, hiru ezaugarri oso potolo dituelako atzean. Bat, ez da eskolan amaitzen, noan tokira noala jarraitzen dit, jazarpen mota honek, ba, nere poltsikoan dagoelako, une oro. Bi, ez da umea gure etxera etortzen begi hau belduta duela, baizik eta sarean gertatzen da, eta ondorioz, ba, ez, hori topatzea, ba, zaildu egiten da, eta min edo sentimendu horiek, lazgarri horiek, ba, luzatzen dira denboran, eta azkenik, ba, jende geroz eta gehiago jakitun nere min horretaz, nere jazarpen horretaz, eta horrek areagotu egiten du, ez? Zamatxoago egiten du horrelako jazarpen bati aurre egitea. Bai. Eta Maitane, beste bat aipatzearren, jakin behar dugu, ez? Bere identitate, balore eta autoestimo eraikera sutsu baten baitan murgilduta dagoen nerabe batek horrelako input, eduki, bideo, ba, kaltegarriak, ez zibikoak kontsumitzeak dakarrena dela, ba, alde batetik utxaltzea, normalizatzea, eta bestetik errepikatzeko joera handi bat ematea, eta hori ikusiko dugu jarraian, baina aipatu beharko genuke azkenik nola gure loaren kalitatean eta kantitatean eragina izaten ari den, eta baita ere arreta gaitasunean. Bai, eta guri ongi, ez, egiten diguten jarduera guzti horiek baztertzea. Beraz, gai guzti hauek jorratuko ditugu, baina ez gure ahotsetik baizik eta, ba, borroka honetan urtez eman duten nerabeen ahotsetik. Beraz, adi egon. Elkarrizketa. Troiako zaldiaz hitz egin dugu, ba hementxe daukagu Troiako zaldiaren aurrean jarri dan gazte borrokalari horietako bat. Kaixo, Ane. Kaixo. Bueno, gaur zure ahotsa entzun nahi dugu beste gazte batzuekin batera, eta zu entzuteko prest gaude, Ane. Bueno, lehenengo galdera bezala, bueno, nik uste dut den hori gehien ardura edo bai dela alerta handi bat daukaguna ziberjazarpena da. Nola bizi izaten duzu zuk zeure esperientzi bezala edo zure inguruan gai guzti hau? Bai, bueno, nik zorionez nere buruarengan ez dut ziberjazarpenik jaso, baina bai eduki ditut hola gertuko egoerak bai lagunenak, bai ezagunenak. Eta nahiko egoera larriak bizi ditut, adibidez,. Egon zan kasu bat, neska batek bere bikotari bideo sexual bat bidali eta hirian osoan zehar hori zabaldu eta ba, neska hori ezagutu, ba, como la del bideo horrela. Ta hori nahiko gogorra izan zen neska horrentzat, baina ondo eraman zuen aurrera. Eta horrez gain gero baita, ba, Hortan, barkatu, zehaztasunetan sartu gabe, baina nondik etorri zen guztia? Bueno, ba, nik suposatzen dut izango zela, ba, bikoten arteko horrela konfiantzazko bideo bat bidali eta Bai, eta hori argi jarri behar dugu, hori ez dagoela inondikan inora gaizki, ze guk eskubidea daukagu, ez, gure gorputzarekin da gure sexualitatearekin, nahi dugun hori egiteko. Bai, hori da, eta azkenean morboa edola emateu, eta erakutsi norbaiti, a ber, bidali, no sé qué, eta azkenean ba, mundu guztiantzat iritsi. Claro. Konfiantza giro hortatik atea zan. Hori da. Eta gero ondorioak ba latzak izan zen, ezta? Bai, oso. Eta gero, adibidez, egon zan, hola, konfinamendu garaian baita F3 izeneko aplikazio bat, eta zan anonimoki, ba, komentarioak, galderak edo esan nahi zenun guztia, ba, pertsona hori esateko. Eta orduan zuk egiten zenun, ba, zure sare sozial batean linka jarri, eta jendea sartu, eta hor zuri gauzak idazten hasi anonimoki. Orduan, ba, pila bat jendeek bai jaso du hor jazarpena eta ba, hori, ondorio latzak izan dituzte eta adibidez, neri ez zait gertatu, baina eduki dut lagunak adibidez, ba, bere beste lagunen, F3 link horretan, berai buruzko gauza txarrak idazten, eta horrek mentalki baita asko, bueno, ba, okertu ditu. Bai, hor zegoela baliabide bat, ez, galdera anonimoak egiteko, nahi zenun guztia jartzeko, jakin gabe nor zegoen atzean, eta gero zuk hori guztia, ba, digeritu beharra, ez? Bai, hori da. Eta hortik, jazarpenak eman direla, eta kalteak bai psikoemozionalki, ba, potoloak, ez da? Bai. Bai, eta edozeinek idatzi dezake hor, ez? Bai. Osea, linka zu jartzen duzu publikoki, eta sartzetzea eta hori idaztezu. Eta hori ohikoa zen, zuen Bai, artean? konfinamenduan, orain ja eskerrak ez Bai, gauza asko horietako konfinamenduan asko atera zien. Bai. Eta, bueno, gaia aldatuta, apur bat, eskoletan zer nolako eragina izan du ikasgeletan mugikorrak izatea eskura? Bueno, azkenean gaur egun gazteok dugun dependentzia mugikorrarekiko ukaezina da. Eta helduok, baita ere. Bai. Baina bai eskola saioetan eta atarietan, ba, atentzioa asko galdu egula eta adibidez ataria jaisten zanean eta hola agian ikustezu kuadrilla bat hola denak bakoitza bai mugikorrarekin eta hor, ikasleen elkarlanean eta hola baita asko afektatu du. Eta klasea ematen ari den bitartean ere erabiltzen dira noiz noiz. Azkenean nik uste denoi gertatu zaigula hor klase bat hola aspergarria izan ondoren, mugikorra hartu eta hor ba Instagram edo beste sare sozial batean sartu eta hor denbora pasa. Bai, estimulagarriagoa dan beste horren bila joatea, ez? Bestelakoak ere iritsi zaizkite, irakasleei argazkiak edo komunean. Bai, oso ohikoak izaten dira adibidez, denok eduki dugu adrenalina puntu hori de, ah, buah, a ber, harrapatzen edo, a ber, buah, beraz ze gaizki doan jantzita irakasle hau eta argazkia eta difunditu eta hala, eta bai. Oso zaila da, ez zerbait adiktiboa eskura izatea eta nera batei eskatzea ez erabiltzea, ez? Bai, bakarrik joten zaizu eskua, osea. Bai. Beraz, nolabait arautu beharko genuke hori, ez dakit, proposamenik duzun horren ingurun edo? Bueno, nik uste dut adibidez, mugikorrak debekatzea, ba, ezinezkoa dela, beti egongo da norbait, arauen aurka joateko, baina ba, bai agian, muga batzuk, jarri edo iritsi, klasera eta eskola saioetan, ba, mugikorra irakaslearen mahai gainean edo takilletan utzi edo horrelako mugak bai jarriko nituzte, ba, atentzioa galtzea ekiditzeko eta Eskura ez izatea ikasgeletan mugikorra, ez? bai. Ba, takilletan uztea, Bai, tentazio hori kentzeko. edo familiak ados jartzea ez eramateko, adibidez, izan daiteke aukeretako bat. Bai, zor, erabili duzu orain hitz bat eta da hori, ez? Atentzio gabezi hori. Zuk nabaritu duzu zuregan eta zure ingurukoengan eragin hori izan dezaketela? Hombre, bai, denok eduki dugu situazioa horrela, etxean ikasten hasi, kriston pereza eman, eta mugikorrak sonatu, eta hor ordu bete egotean, mobilean, baina, uf, eske oso tentagarria da mugikorra hor eukitzea. Bai, ordu bete hori konturatu gabe pasatzen den ordu bete da, ez? Beraz, ahalko bagenu, eskolak mugikorrik gabeko arnasgune bihurtzea komeniko litzateke ikasketa prozesua hobetzeko? Hombre, nik esango nuke, ba, efektibitatea eta hola, ba, hobetuko lukeela. Bai. Jo, ba, ba, mila esker, Bai, ea zure zuei. ahotsa entzuten den entzun behar den tokietan. Eta eskerrik asko zure esperientzia Ez, zuei. gure gana ekartzeagatik, eta bagoaz orain, ba, bigarren gaztea entzutera. Elkarrizketa. Lehenengo nerabea entzun da, Orain Eider gurekin, kaixo Eider. Kaixo. <laughs> Zer moduz? Ondo. Ondo. Bueno, zure ahotsa entzuteko prest eta hiru galderatxo ditugu zuri egiteko. Lehenengoa, Eider, bueno, gaur egun sare sozialak, mugikorrean dauden aplikazio guzti hauek zure identitate, nortasun eraikieran eta autoestiman eragina izan dute? Ba, egia esan, bai. Ze azkenean zu Instagramen sartzen zea eta influencer horiek ez, ba, irakuste dizute identitate bat, osea, ez dakit nola esplikau, baina azkenen danok iruditzen zait nere adineko danok sortu degula identitate berdin bat eta ingurua biratzetela eta denak dazkaula belarritako berdinak, galtza berdinak eta top berdinak eta esaten zaie, ba, zer da, osea, nun dago personalidadea ez? Eta iruditzen zait hoi dala, ba, azkenen sare sozialek berdina saltze gutelako eta azkenan denak berdindu iten gealako horren erruz. Bai, homogeneoa bihurtzen da dena, ez? Bai. Ez dago ezer esango genduken desberdintzen dena, baizik eta denak berdinera. Ta mutilak eta baita neska, osea, bueno, biek, ez? Osea, adibidez, mutilak, ba, lehen, oain eramaten dituzten ile mozketa hauek hola, bakizue. Degradatuarekin Bai, eta galtzak ipurdi azpitik, eta neskak, bueno, ba, osea, lehen igual zeuden estilo gehiago ez dakit, ba, hippie, ez dakit ze, emo, eta orain da denak igual. Eta orduan, bueno, ba, iruditzen zait personalitatea galtzen ari dela, ez? Eta igual presio bat ere hor kanon horietan txertatua izateko edo, ez? Bai, eta iruditzen zait, ari dala daukagula zeoze demostratu beharra, ez? Eta orduan, eraman behar dugula denok gure superpoltxoa, gure super zapatillak Adidaseko marka, osea, dana itxurakeria iruditzen ari zaitela, eta azkenen ez gala ja ez da kontziente pentsatzeko ze gustatzen zaigun guri benetan, eta ari gala janzten, ba, influencer horrek jantzi duena. Bai. Ta identitateaz gain, autoestiman ere badu eragina like sutsu edo bilaketa sutsu horren baitan ibiltzeak eta Bai, <laughs> osea, bai, ze azkenean igual zuk igotzezu historia bat, ez? eta orain, ba, like eman dezakezu. Eta, hombre, ba, azkenean zain egote zea, ber, ba, edo mutil horrek like eman dizun, edo ez dakit zein pertsonak like eman dizun, edo nik like gehiago dauzkatzu baino, ez dakit, ah, konparaketak azkenean bestiakin, ez? Eta bai, osea, uste dut, autoestimantzako leku oso arriskutsua dela. Eta hor ikusten duzu eragiten dizuela ezberdin neskei eta mutilei? Joera badagoela gehiago igual mutilei presio ideal bat egiteko eta neskei beste ideal bat? A ber, fisikoarekin, osea, fisikoarekin hasteko, ba, igual, neskak izan behar dira danak oso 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 flakak, ile luzea, titi handiak eta ipurdi handia, eta mutilak izan behar dira danak croissant bezalako holako gizon mazado horiek. Orduan, ba, zu, baldin bazea, neska handi bat, ba, inoiz ezingo zea izan holako neska argal fin-fin bat, osea, eske, ez zure gorputza ez da hola. eta ingo dituzu ez dakit zenbat txorakeri hori lortzeko, eta horrek bakizkizu ze ondorio dauzkan. Eta mutilen kasuan ere bai, ba igual mutil argal bat zea, ba zure aita ere bai, argala eta zure ama ere bai, eta nahi duzu izan croissant horietako bat, eta ezin duzu, eta azkenean ba kriston txorakeriak dituzu, nere anaia 14 urtekin sartu zen adibidez, gimnasiora eta esaten zu, a ber, mesedez, 14 urte dauzkazuna, osea, ume bat zea, ze zea gimnasion. Bueno, Orduan, bai. gure, ez dakit, hausnarketa modura, Bai. baina gure identitate balore eta autoestimu eraikiera sutsu baten baitan gaudenean, alegia nerabezaroan horrelako input guztien aurrean egoteak ez du laguntzen, ez? Ez. Esango nuke. Ez. Bai, eta nerabezaroan gutxiago esango genduken, ez? Bai, Momentu hortan zaudela, ez? Oso Ez dakizu zertzean, ez Bai, zetzean. eske eraikitzen ari zea orduan justo, Bai, bai. eta iruditzen zait eraikitzeko kaltegarria dela hori. Ze ez dizu uzten benetan pentsatzen, ez erabakitzen. Esan genezake agian sare sozial eta bueno, mugikor adimendu hauek ez direla egokiak garapen osasuntsu bat izateko nerabezaroan? Ba, lehen esan detenagatik, ba, ez, ba, azkenean dieta baten sartzen zea, ba, zu pixkat potxolago zaudelako, eta flaka egon nahi azkenen, ba, horrek, ba, bulimia, anorexia eta osasun mentalak ere ekartzen ditu. Bai. Arazo larria da, benetan. Ta baloretan eragina izan dezake baita ere, ez? Ez? Nere pertzepzioa da behintzat, materialismoarekiko lotura estuagoa dela gaur egun. Materialismoa esan ez du Gauza materiala. arropa, Diroa, Bai. markak. Bale, bai. Bai, osea, bai, adibidez, ba, orain mundu guztiak ikasten du izateko mediku onena, abokatu onena, edo ekonomista onena, eta inorrek, ba, osea, ez, nahi dugu bilatu gauzaik onena. Arropakin ere bai, nere kasuan, eta ni horren barru nago, nahi dut bilatu zapatilla politenak. Poltxo onena, ez dakit zer, hain ez denbora guztien subkontzienteki borrokatzen nere lagunekin, aber zein daukan poltxo zadik volter handina. Osea, Bai, sartzen gaituzten dinamika buf! Da eduki, eduki, eta ez horrenbeste izan. Bai, eduki eta ez baloratu. Bai, hori da, ze eduki eta Bai. baloratzen baldin badegu, ez dago Ez, gaizki. baina igual ni daukat... Ez, bai, hoi da. bai. Igual ni daukat mobil bat, eta berria da, eta nire lagun bati oparitzen diote oraindikan eta mobil hobeagoa. Ostras, <laughs> ja nerea mierda bat da, barkatu, <laughs> oso ontxe erosi zu. Bai, <laughs> Ez da mierda Bai, bat. orduan konparaketa hori lagundu Bai. egin dute konparaketa hori pixka bat handiagoa izaten, ez? Beti egoten da, ez? Bai, beti egon da, baina bai. Gehiago, bai. Ondo. Ba, beste gai bat jorratze aldera, groominga edo hitz apaletan azalduta, helduak zuekin harremanetan jarri dira, sare sozial hauen bitartez. Galdera hau potentea da, eh? Bai, mira, guri pasa zitzaigun ahizpa eta bioi. Bueno, konfinamendu garaian, ba, modan zeon Omegle izeneko aplikazio bat, bueno, internet bidez zan, eta zan, bueno, ba, bideodeiak egitea pertsonekin, da aldatzen joan zinetezke, eta mundu guztian, osea, mundu guztian zegoen pertsonekin, ez? Orduan, ba, igual Edozein lekutako pertsona bat bai, izan bai, daiteke. bai. <laughs> Osea, pues, Bai, bai. mundu guztia etxean zeon, ez? Pues, eta orduan, pues, jute zinen pasatzen da, igual, ba, jende, pues, mutil guapo bat, zure adineko jendeak, guai, ja, ja, igual famoson bat ere, noizbehinka, baina de repente, ari ginen sin más hor, eta gizon bat pajilla bat egiten. <laughs> Eta izan zen, ostras. Claro, eske hor nun dago filtroa, ez? Hor ez Osea, ez dago. Ez dago. Aplikazio horretan, gaur egun, oraindik martxan dagoena, ez Bai. Eske, claro, gu sartu ginen gure inozentzi guztiakin, ze ba, modan zeon, ja, ja, ke guai, lagunak egiten dituzu, bueno, jendea ez dautezu ez dakizte, ja, ja, eta de repente, pum. Bai. Eta esaten ostras. Eta ez gain ez gehiago sartu. Bale, ordutikan, ez? Ja. <laughs> Ez gara berriro arriskatu hortara. Bai, bueno, nik uste nahikoa kontatu duzula zentzu horretan, eta ze arrisku eta nolakoak diren, ez, arrisku hauek. Erabat, ze hor da arriskua pantaila baten atzean edozer gauza, edozein pertsonak, ez? Edozein gezur eta edozer gauza atera dezake eta hor, ba, askotan zuk esan duzula, zure inozentziarekin mundua esperimentatu nahian, begira ze gauzekin elkartu zaitezken, ez? Eske azkenean, iruditzen zait, teknologia gure eskura daukagula oso oso gaztetatik. Bai, eske hau da gure hurrengo galdera, Ah, bale. Eider, guretzako. Bale. Ez, zuk noraino ikusten duzu teknologiak erabiltzen degula guk edo teknologiak erabiltzen gaitula guk? Bai. Kasu honetan, smartphoneei, sare sozialei dagokionez, ez orokorrean, baizik eta, ba, gai konkretu honetan. Bueno, pues lehenoko esan, osea, lehen esan dutena, ba, 12 urtekin hasi nintzela, no, ni 12 urtekin hasi nintzen mobila ukitzen, bai. Eta ordun konturatu naiz, juten zeala 12 urtekin inozentzia galtzen, ze, claro, sartzen zea dinamika guzti hortan, eta Instagram ez da mugatua, zu nahi duzuna ikusi dezakezu. Osea, eta gauza oso banalak ikusi ditazkezu, eta azkenean juten zea 12 urtekin zure inozentzia hori guztia galtzen, eta benetan triste iruditzen zait, ez? Mira, adibidez, leheno gure herrian gelditzen ginean bote-botea jolasteko, venga, arratsaldeko 5etan, orain gelditzen dira bote-botea jolasteko, osea, bote-botea ez, barkatu. Gelditzen dira arratsaldeko 5etan herriko plazan mobilakin jolasteko, Brawl Starsera, eta esaten duzu, a ber. En fin. Bai. Eta Osea, bai. Horrekin batera, bueno, nik uste oso potentea dela, Guantxek komentatu duena, eta heldutasun maila oso handi bat erakusten duela, zure partetik, eta gehitu nahiko nioke, ea zure iritzia berdina den, baino horrelako eduki, ba, bai matxistak, sexualizazioak, eta bar, horren goiz, kontsumitzeak ez ote dun guzti hau normalizatzen, utxaltzen, eta gainera batzutan errepikatzeko joera bat ere bultzatzen, ez? Bai, ze orain daude modan reels edo bideo motz horiek, ez? Eta igual, ba, edozein partidu politikoa azaltzen zaizu, barbaridade batzuk esaten, eta 12 urteko ume horrek ikusi du, eta kalean joango da eta esango viva Vox. Edo holako txorradak, edo emakume batekin sartuko da, es que eres una puta, no sé qué. Eta, benetan ez daki Ja, zer esaten. Zer esaten nahi Baina den. esaten nahi da. Eta beste parre egiten diote. Bai, ikusten dalako edo zer gauza esan dezaket, orduan nik ere, ez? Bai. Bai, ume bezala edo gazte bezala, azkenen edo zer gauzatzeko kapazitate hori ere hartzen dut, Bai. ez? Ta hau esan beharra daukat, baina hau gehiago ikusi izan dut mutilen da kasuan, igual agresiboagoak diala. Neskak azkenean, bueno, nik ezagutu ditudanak, eh? Baina pixkat gehiago lotxatzen zian hortan, ez zuten viva Vox bat esango inoiz, edo komentario hain matxistarik egingo, baina egia da, mutilek, ez dakit, igual kontsumitzen dutenagan Ematen dietenagatik. Bai. Bai. Bai, bideo-joku bortitza, pornoa, bueno. Bai. Igual, kontsumitzen dutenagatikan, ba, azkenan, ba, bai, holako gauza matxistak esaten dituzte, pues, 13 urtekin. Eta ez dakite zer esaten ari dian. Bai. Ez dakite, hori da arazoa, ez dakitela zer esaten ari dian. Ba, bai, gaina hori ulertzen badeu nondik datorren, ez? Logika algoritmiko horrek nola lantzen duen eko txanberra edo burbuila hori eta, ez, berbidaltzen zaigun, ba, soilik, ez, gure aurreiritziekin bat datozen kontuk eta, ba, ulertu dezakegu nondik datorren Bai, eta guztia. polarizaziora eraman Bai. guztia, ez? Ta, handukan. ba, azken galdera bat, pixat aterata gaiaz, baino agian nolabaiteko lotura ere baduena, izango litzateke Chromebooken erabilera, zuk nola ikusi duzu ikasle bezala? A ber, nei iruditzen zait ikastolatan eta, bueno, eskolatan sartu dutela orain teknologia hola con calzao esaten dana superguaiak izateko, superguaiak gea, begira ze teknologia ikastola honena gea ez dakit ze, eta gero dago irakaslea klasea ematen arbelean, eta 30 ikasle ordenagailuekin, WhatsAppen, Instagramen, YouTuben eta Brawl Starsen jolasten, eta esaten zu, a ber. Bai, Osea, ze zaila hor zuen adinean kontrolatzea hori ez egiteko, A ber, ez, eske esango genuke. karamelo bat ematea bezala da. Osea, ez, ezin da mobilek eraman ikastolara <laughs> bale, baina gero ordenagailuekin ibili zaitezke ordenagailuak internet dauka. Internet daukazu momentuan, ja la has cagao. Bai, hor dago igual gakoa esango genuken, ez, internet eskura edukitzea edo zein Eta momentutan. Pedagogikoki, hausnarketa bezala, gauza bat izango litzateke konpetentzia digitala, ba, ez dakit, informatika bezalako irakasgai baten ikastea, ez? Agian, gehiegizkoa dena. Ingelesa, euskara edo gaztelania bezalako irakasgaiak, Chromebooken bitartez, ikasteak, nolako onura edo kaltek, ekarri dituela uste duzu? Nere ustez onurak ez da bat. Ze azkenean lehen esan dutena distrakzio bat da. Eta egia da ordenagailu bat erabiltzen jakin egin behar dela, eta horregatik, ba, badaude asignatura batzuk hortara dedikatu daudenak. Baina ingeleseko klase baten, euskerako klase baten, o lenguako klase baten ordenagailuekin egotea, ba, ez zait logikoa iruditzen nere ustez papera, boligrafoa, irakasleak esaten apuntau, azkenan idazten ikasi behar duzu, ez? Hitz egiten, lagunekin taldeka berdin zait. Baina ordenagailu bat eukitzea holako ikasgaietan, ba, ez zait logikoa iruditzen. Bueno, Bueno, Eider, zer gutxi gehiago gehitzeko egia esatea nahi bazu. Bai, eskerrik asko gurera etortzagatik. Eta bueno, hirugarren nerabearengana goaz. Mila esker benetan. Elkarrizketa. Bagoaz hirugarren ahotsa entzutera, eta hortarako gurekin da Sara. Kaixo, Sara. Kaixo. Zer moduz? Ondo, ondo. Bueno, gu zu entzuteko prest, Sara? Zuzenean, hola, galdera bat botatzearren, mugikorraren auzi honetan, helduok badugu zer hausnartu? Ba, nik uste dut baietz. Azkenin txikiek zuengandik ikaste deulako, eta, bueno, ba, danan gauze dalako ere bai. Eta hori, pues, komenta dugun bezala askotan, ba, zu, bueno, gu zuen ispilu gea, orduan. Bai. Aldaketarik baldin bada, agian, guretik hasi beharko ginateke, ezta? Hoxe, bai, bai. Bai, eta guzti honek, sare sozialak, mugikorrak, ze kontaktu izan da zuentzako, edo ze izan da gauzarik txarrena? Zein da zuentzako oztoporik handiena? Ba, nik uste dut hain gazte eukita, ba, 12 o 13 urtekin, hor hasten zeala ere bai, pues, nerabezaro prozesu hortan, ba, zure burue aurkitzeko eta hori dana, eta nik uste dut hor eragin duela gehien bat, ba, hainbeste estimulo jasotzen, ba, oraindik eta zailo dala zure burua ezautzie eta zure nortasune, ba, guztiz osatzie. Bai, hor pixka komplikatu bezala egin du, ez? Justo hori esan duzu, eta gure hurrengo galdera hori izan, Sara. Ea zuek orain atzeratuko zenuten pixka bat mugikorra ematearen adin hori, ez? Orain arte izan da 12 urte hori da beti dagoen franja hori. Zuek orain nola ikusten duzue? Zure anaia arreba txiki bati zer, nola nahiko zendukete gai hontan lantzea edo zer ematea? Ba, nik uste dut lehenengo, ba hori, prozesu hori pasauta, ez? Zure burua ezautu eta nik uste dut horre laguntza behar deula, ez dalako inoiz hortan, ba, laguntza ematen, eta ja behin prozesu hori pasauta eta behin jakinda zein zean da hori dana, gero ematie, ba, heziketa bat sare sozialen inguruen, eta gero ja, ba hori, ematie mobile edo mobile baino gehiago, ba, sare sozialak eukitzeko permiso hori. Agian, igual nerabezaro hori sare sozialik gabe igarotzea, ez? Bai. Smartphone hori gabe. Bai, bai, hori da. Nik uste hemen, garbi gelditu dela, ba, Troiako zaldi honek ekarritako borroka latza dugula aurretik, eta erronka honei heltzeko, ez? Ba, bat egin beharko genukela, bai heldu gaztetan nerabek, ez da? Bai, bai, danak batea. Bai, bai. Bai, ze bestela, ez, Troiako zaldi hori oso handia izan daiteke, ez? Eta askotan jarri duguna zuei begira bakarrik, eta orain dago, goazen denoi begira eta jartzea pixka bat, ez? Eta denon artean beste erantzun bat ematea. Ze guztion, osasuna dago jokoan, bai zuena, gurea eta gizartearena. Bai. Mila esker, Sara, Bai, zuei. <laughs> Ahotsa emateagatik, zuen bizipenei. Eta honekin amaitu dugu elkarrizketa atala, goazen bitamina dosiak ikustera. Bitamina dosiak. Ze ederra da, benetan gure gazteak entzutea, eta beraien bitamina dosiak hartuko ditugu, Telmo. Bai, ze ikasketa politak eman dizkigute. Erabat, hor utzi dizkigute beraiei ja, vitamina dosi guzti horiek. Nik uste dut argi gelditu dela zuhaitz positibo batek ezin duela baso baten hondamendia ezkutatu. Egongo diala alde positiboak, erabileran, ez? Baino balantza guztiz negatiboa dela argi dugu hamarkada honen ostean, esperientzia hauek izan da, eta baita ere noski maila akademikoan ditugun datuek ez dute zalantzarik uzten. Beraz, ikasi dezagun guzti honetatik eta ikasketa honetan nik uste dut Maitane, lau enbor edo zutabe baditugula jorratzeke, eta lehenengoetariko bat izango litzateke adinaren garrantzia. Adina atzeratu, gaitasunak eta heldutasun bat izan arte, ezta? Erabat. Horren ondoren heziketa holistiko bat, bai digitala eta baita emozionala, hirugarren bat, bidelagun, ez, gu eredu izan behar Bai, ezin dugu eskatu gu gai ez garen hori egitea, ez? Erabat. Eta laugarren bezala, Telmo? Ba, legislazio koherente bat behar dugu, dugun, tresna honekiko, ezta? Eta, bueno, eman dizkigute, nik uste dut, iradokizun oso politak, eskolaren inguruan adibidez, eta bestelakoak. Bai, mugikorrak apalean, esan dituzte ideia batzuk badituzte beraiek, eta hor behar dugu. Beraz, entzun dezagun gehiago nerabe hauen ahotsa, nik uste dut, asko dutela esateko eta baliotsua, ezta? Bai, ze mugikorrarekin gauza bat gertatu zaigu. Troiako zaldia gogoratzen duzue? Bai. Ba, Troiako zaldia gure gizartean hau izan da. Gure etxeetara sartu da, sukalderaino, eta Troiako zaldi honek tranpatxo bat zuen. Halaxe da, sare sozial hitzarekin, ez, sartu zan guzti hau gure gizartean, baina diseinua justu kontrakoa da, asoziala, ez? Diseinatuta dago bai psikologikoki eta teknologikoki adikzio hori sortzeko norbanakoa, sozializatu baino gehiago, bertan murgilduta egoteko. Ez ote da hori izan Troiako zaldi honen tranpatxoa, eta ez ote du horrek gure etxetako ateak ireki eta sukaldetaraino sartu duen gezurretako bat. Honekin gelditzen gera, erreflexio honekin, <laughs> ez da gutxi. Bai, Troiako zaldi honek barruan borroka handia ekarri digu eta orain gure esku dago, gure txikiekin batera honei erantzutea. Beraz, betiko legez, altxa burua eta altxa osasuna. Hori da. Aio. Hurren arte. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta muntaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen Garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ontaimen ekoizpena.